laborra izango delako, baina bakizute beti esaten dudala eta labor izateko esan diate. Hemen egia da, ibilbide luzea egin dugunok asko gaudela, urte askotan borrokak egun garenok, hemen aipatu izan du da, hainbat anekdota gertatu direla, eta egia da, de, esan dela, bide hau gogorra izaten dela batzutan, ekea asaltzen dela, eta egia dela, ba, batzuk esaten zuten bezala, galdera bat pausatuz antolatu genuela gure buruak orain urte asko, eta galdera zen nork esan zuen hau erretza izango zenik. Baina nik esango nuke batzurentzat, gehien bat adinean aurrera guazen batzurentzat, eta gehien bat ilegalidadean asko mobitu garen ontzat badagoela borroka luze honetan momentu dramatiko bat. Eta momentu dramatiko hori niretza da kontraseina aztu egiten dugunean. Zene hemen esan da oso erretz dela iskribatzea, baina nik uste dut guretzat gutxienez ez dela hain erretza. Eta beraz, esango luke momenturik gogorrena hori dela. Zenta gainera, mobil nazkarri horrek esatezu, astu duzu kontraseina, hau da, tontoa zera, berriz ere. Eta beraz, esan nahiko nuke hori dela gutxienez batzurentzat kartzela baino, tortura baino asko zere momentu latzagoa. Momentu historikoari buruz asko hitz egiten da, egun historikoari buruz asko hitz egiten da, eta egia da, askotan erabiltzen dela hitz hori, eta askotan hitz hori hainbeste erabiltzen dela, ba bere esan nahia galdu egiten dula, ez? Nik e, aspaldian ikasi nuen, e, Italiako alderdi komunistak beti egiten zuenean azterketa bat, beti galdera bat egiten zion bere buruari, eta garrera zen ze fase historikoan bizigaran. Zer eta fase historikoari buruzko hausnarketa zuzena egiten ez badezu, oso zaila izango da gero diagnostiko bat eta hildo zehatz bat eta hildo zuzen bat jartzea. Eta uste dut, berroi urte pasatu direnean badagola hildo bat, hildo historiko bat, eta badela nola bitere kate bat etengabean etorri dena, ero momentu honetan ere badagoena, ez? Hemen aipamenak egin dira, baina nik bi aipamen egingo nituzki. Alor nazionalean, oraindala dela berrogei urte, herri honek eta herri hau konturatu zen leio aukera bat irekitzear zegoela ego euskal herrian, estadu frankista desegitera zijoala kakotzen artean, eta horren aurrean ibilbide eraginkor bat eta nazio herri gisa erantzun behar zitzaioela erronka horri, herri erronka horri eta leio aukera horri. Eta horretarako egin genuena izan zen txiberta bezalako e, mai baten inguruan, saiakera bat egin, saiakera historiko bat, Zer, eta nazio serioek, Etorkizuna duten nazioek, estrategikoki begiratzen duten nazioek badituzte gauza batzuk strukturalak direnak eta eskojlunturalak aman komunian egiteko saiakerak egiten dituztela etengabean. Hor izan daiteke nazio erronka bat, izan daiteke hizkuntza, izan daiteke hezkuntza, izan daiteke osasungintza, gauza struktural guztioien inguruan nazio serioek eta gu nazio serio bat gara eta gehiago izan nahi dugu, saiatzen gera gauzak korrela egiten. Mai baten inguruan eta minimoen adostasun bat lortzen. Zoritzarrez, orain dela berrogi urte, etzen hori posibli izan. Eta bakoitzak bere bidetik jo genuen. Hori etzen albiste hon bat izan gure herriaren zat. Eta ez da orain kasua esatea nork zeukan momentuaretan arrazoia eta nork ez. Ura tragedia nazional bat izan zen, mugimendu nazional euskalduna erdibitu egintzelako. Eta beraz, horti gatoz, batzok autonomiaren aldeko egin zuten, beste batzuk beste motatako bide batzuren aldeko apustegin genuen, baina hori etzen izan aukera historiko hori aprobetxatzeko egin genezaken auturik oberena. Baina horrela suertatu zen, eta berriro diot, orain ez da momentua esateko norzuen arrazoia eta norrez. Hori esaten dut alor nazionalan eta alor sozialean bikilaka ipatu izan dudu, baina badaka eantza ere gertatzen ari dena Europan eta munduan pasaden mendearen egun, hogeta margarren men, e urteetan gertatzen zen giro sozialakin eta barrarekin badauka antza orain momentu honetan gertatzen ari dena. Neofastismoaren igoera, e, rekorte sozial izugarria, kapitalaren ofensiba izugarria eta guzti hori. Eta beraz, esan genzakena da, ze gertatu da berrogi urte hauek pasatu direnean. Banik askotan aipatu izan dudu, eta nire ustez horrela aipatu egin behar da. Zer da EH Bildu? EH Bildu da txiberta txiki bat, ero handi bat. EH Bildun gaude, hude, gara jaretan bidez berdinetati junginenok. Eta nik hori arrotasunez esaten dut, uste dut sekulako balorea duela horrek. Moment era, eta minimuen inguruko adostasun batetara heldu gera. Horregatik esaten dugu, EH Bildu balore badela, bere baitan. Eta balore bada, berriz ere, berrogei urte beranduago, aukera lehio bat irekitzen ari delako gure herriaren zat. Eta aukera lehio hori aprobetsatu behar dugu. Eta nik esango nuke, lehen aipatu izan dudan, egun historikoak ez badu momentu historikoak bai egon badirela. Eta beste egunean, desarmatze prozesua burutu zenean, bai honan esan genuen, hau egun historiko bada. Bagukoren esan behar duguna da, desarmatze horrek independentismoaren armatzea ekarri behar dula, ideietan, proiektuetan, antolakuntzan eta barrean. Eta beraz, desarmatze batek alabe arrez, armatu behar duela ideiekin independentismoa bere orokortasunean. hortasunean. Ni badakit, orain goegoera eta gongo jendartea, jendarte likido bezela, ulertzen dugula horrela delako, batzuk diote jada gazosoa den jendarte batean bizigarela, Nun azkenean gauza bat kontuan hartu behar dugu. Jendea beldurra daka eta jendea incertidumbrez beteriko bizitza dauka horretik. Eta hori funtsesko eta estrukturala den gauza bat da. Eta etorri da gelditzeko. Eta horren aurrean gure azterketak hori kontuan hartu gabe ezin ditugu egin. Eta beraz hori kontuan hartu behar dugu. Gure jendarte mota momentu honetan bizi dira incertidumbrean eta beldurrean. Beldur asko daude, lan eukitzeari, exilio ekonomikoari, gaixotasuneri, gerrari, eta ez dakit zenba gauza gehiagori. Eta hori funtsesko elementu politikoa da, kapitalismoak funtzionatzen du beldurra eragiten duelako. Eta beldur horren bidez, jendarte mota konkretu batzuk erekitzen dituelako. Eta beraz, nik esango nuke momentu horretan gaudela. Baina baita ere, momentu bat nun gauza positiboa gauden. Europan, momentu honetan, independentistak diren prozesua martxan daude. Europan, momentu honetan, zilegiztatu da posible dela gehiengo demokratikoen bidez estatu berriak egitea. Euskal Herrian, momentu honetan, baina farroan, bai lapur dibasena farroa eta siberoan, eta bai baskon balaude gobernu batzuk, balaude instituzio batzuk, nun aukera dituzte elkar lanerako, eta beraz hori ere aukera historiko bada. Beraz, esan genezakena da, zergaitik egiten du ehatxe bildu prozesu hau? Zergaitik behar dugu egokitu gure instrumentoa, gure tresna, gure antolakuntza, gure ideia, gure proiektuak. Berriz ere aukera lehio bat ireki zaiolako herri honi. Eta hau ezin da desaprobetsatu. Eta hau egin behar da aman komunean. Hau egin behar da pluraltasuna gordez. Hau egin behar da indarra geituz. Hau egin behar da apaltasunez herriari zerbitzatuz eta herria beti ere iparro ratz bezala edukiz. Horregaitik egiten ari gara, egiten ari garen prozesua. Eta nik esaten dudana da, ero guk esaten duguna da, jendea inzertidumbretan baldin badago eta bizi baldin bada, badira zertidumbre batzuk, badira. Eta nork eman behar dio herri honi zertidumbre horiek? Ezker independentistak eman behar dio, ea txibilduk eman behar dio, estadu proiektu batek eman behar dio. Eta zeintzu dira zertidumbre horiek? Ba gure ustez badira hiru zertidumbre nolabait ere, gauzak asko labur bilduz. Bata da, nazio mailean aukera lehio bat irekiko zaigu estadu izateko. Europa nori posible delako eta Espainiar Estatuaren kasuan estadu krisian dagolako. Eta beraz hori aprobetsatu egin behar da. Eta horrela esangoen ezake lehen konfederazioari buruz hitz egiten denean, iruitzen inguruan artikulatu behar dela gure hildo politikoa datozen hile betetan. Ipar Euskal Herrian lehenengo aldiz irautza frantsesetik ona badago instituzione bat. Eta beraz, Ipar Euskal Herrian pasatu dira autorrebindikazio fase batetik autoeratze fasera. Eta beraz, autoeratzen hasiko dira. Eta hortik pasatu beharko dira, epe luze ertain batean, hirugarren eta definitiboa izan behar den fase batetara da, erabakitze eskubidaren fasera. Nafarroan, Nafar buru jabetzaren aldeko fasean sartuko dira. Hau da, Ipar Euskal Herrian erabakitze eskubide den bezala Nafarroan izango da Nafar Burujabetza osoa, gero Nafar estadua errebindikatzeko. Eta boskon zuzenean pasatuko gera autonomia frakasatu batetik estadu bat eskatzera. Hoiek izango dira alor nazionalean egingo ditugu nibilbideak. Alor sozialean, lehen aipatu izan dudana, krisi ekonomiko eta finanzieroak sortu dituen hainbat eta hainbat ondorio gelditzera etorri dira. Ez da prekariadoa bakarrik ulertzen termino laboraletan. Bizitza da prekarioan antolatua daukatena kapitalismotik. Eta beraz, jendeak ez daki bere bizitzarekin ze den. Eta horre beldurra, somatze, beldurra sortzen du. Eta beldurrari ez zaio aurre egiten esan ez zega diren. beldurrari egiten zaio aurre proposamen alternatibo bat eginez. Ordenu berri bat martxan jarriz. Eta jendeari ziurtasuna ematez. Eta guk ezker independentista bezala, badaukagu aukera bat hori egiteko. Eta aukera da, argi eta garbia, badago alternatiba sozial bat gauzak bestera batetara egiteko. Eta guk ziurtasun hori eman behar jendeari. Baina ziurtasun hori eman behar dugu argi eta garbi gauzak radikalki planteatuz, demokratikoki, baina radikalki eta esan ez, gauzak beste erabatetara egin daitezke. Eta horiek dira bi erronkak. Nazional mailan, erabakitzezku bidera, estadura buru jabetzara, eta sozial mailan, badago aukera ordenu sozial alternatibo bat eratzeko eta antolatzeko. Eta irugarrenik, badagagu, aspaldidanik daukagun erronka. Eta erronka da, gatazkaren ondorei irtemidea matea. Zorionez, nik uste dut, Esan dezakegu largi eta garbi, iniziatiba berriz ere gure eskutan dagoela. Estaduak planteatzen zituen blokeoak gainditu egin ditugula. Eta apilian sortziko ekimenaren bidez berriz ere ekimena gure eskutan dagoela. Eta utzi ezazuek gauza bat esaten, apilian sortzian egindakoa, ero preso eberaiek egingo duten ekarpena, inbertsio bada. Ez da egiten estadua ibegira. Ez da egiten ez Frantziar, ez Espainiar estaduari begira, ez gaude partida hu jokatzen beraiekin, partida gure herriarekin jokatzen ari gara. Eta beraz, hoiek guztiak dira inbertsioak prozesu independentista bat martxan jartzeko eta prozesu eraldatzaile bat martxan jartzeko. Horregatik, eta bukatzen juteko, horiek dia aurrean ditugun erronkak eta erronka hori aurregiteko gure burua berrantolatzeragoaz, azken finean, hau, ehatxe bildu, alderdi politiko guztiak bezala, tresna bat delako, ez da beste gauza bat. Elburua betetzeko tresna bada. Eta hemen ongi aipatu den bezala, tresnau hau balio behar du, herri honi eskaintza bat emateko. Ziurtasunak emateko. Esateko, badela posible, Gizartea eta jendartea bestera batetara antolatzea. Badela posible estadu bat izatea. Eta badela posible jendea babestuko duen estatalitate bat osatzea Euskal Herri osoan. Hori da, azken finean gure erronka. Eta erronka horretarako antolatzen ari gara gure burua. Eta gure burua antolatuz berriro ere ziurtatuko dugu herri honek pulsoa errekuperatzen ari dela eta errekuperatuko dula. Eta errekuperatuko du ezker independentista sendoa baldin badago. Eta horrek jartzen du mai gainean daukagun erronka. Ezker independentista herri honetan ahultzen denean herri honek pultsua galdu egiten du. Eta hori oso garbi eduki behar dugu. Gurea da ardura historiko osoa. Gure esku hartzen dugu eta harro esaten dugu hartzen dugula. Arro esaten dugu. Guk ez dakagu konplejurik. Gu ez gera espainolak, ez frantsesak. Gu euskalduna gera. Gu ezkerrekoa gera Eta arro gaude, eta arro gaudelako amaiorren ikasi genuen errendizioa ez lagola gure kode genetikoetan. Guk aurrera egingo dugu Euskal Herria Estadu izan arte eta estadu izan arte borrokan jarraituko dugu. Gora zuek eta gora eta hildu